Kaixo lankide, bigarren bideo tutorial honetan matrizeak eta determinanteak landuko ditugu pixka bat. Horretarako GeoGebra programa irikitzen dut. Eta matrize bat definitu ingoet. Deitzen diot, matrizeak sartzeko giltza jarri behar ditut. Hau da, giltza jartzen dut, eta elementuak, matrizearen elementuak sartzen dira lerroz lerro. Hau da, lehenbiziko lerroa sartzeko, beste giltza bat jartzen dut, eta osagaiak, 1, 2 eta 3, adibidez. Ixten dut giltza, eta 1, 2, 3 dia lehen lerroaren osagaiak. Jarriko dut bigarren lerroa, berriz giltza, 4, 5, 6. Ikusten dezuen bezala, zenbakien arteko gakoak beti bezala. Ixten dut giltza, bigarren lerroari dagokion giltza, eta matrizeari dagokiona. Return, eta hemen txen daukau, A matrizea. 2 bider 3ko matrize bat da, 2 lerro, 3 zutabe. Definituko dugu beste bat. B. Izan dadila ere 2 bider 3koa, -3, 4, 5, adibidez, ixten dut giltza, koma, bigarren lerroko elementuak osagaiak sartzeko irikitzen dut berriz, 2, 2, 7. Ixten ditut 2 giltza, eta hemen eukiko genuke bigarren matrizea. Ja definituta daude matrizeak, eta orain egingoet matrizen arteko batuketa eta kenketa. Batuketari C barkatu, deituko diot, C berdin A gehi B. Eta ikusten duzuen bezala, mendeko objektua bezala asaltzen zaigu C matrizea. Konparatu dezakegu, 1, -3, -2, 2 gehi 4, 6, 3 gehi 5, 8, 4 gehi 2, 6, 5 gehi 2, 7, 6 gehi 7, 13, bueno, edarki dago, ondo dago, eta D, izan dadila B ken A, adibidez. Bai, hau da matrizen arteko batuketa eta kenketa. Egin dezagun matrizen arteko bidarkadura. Definitzen dut. Adibidez, eta saiatuko banitz egiten A bidar B, nik pentsatzen dut hemen errore bat aterako zitzaitela. Sarrera baliogabea, Z A matrizea, ikusi dugun bezala, eta hemen ikusten dugun bezala, 2 bidar 3koa da, B matrizea 2 bider 3koa, beraz, 2 matrize horien arteko bidarkadura ezin da egin. A matrizearen zutabe kopurua 3 delako, eta B matrizearen lerro kopurua 2. Beraz, bidarkadura egin ahal izateko, jarriko ditut, A bihurtuko dut 2 bider 2ko matrize batean, eta B berdin. Kentzen dut elementu bat lehen lerrotikan, eta beste bat bigarren lerrotikan. Ixten dut, eta mantentzen dut horrela definituta, A bider B, returni ematen badiot, lortzen dut 2 matrize horien arteko bidarkadura. Kasu honetan posiblea da, eta matrizeare 2 bider 2koa da. Bai, egin dezagun orain zenbaki bat bider matrize bat eragiketa. Horretarako parametro bat definituko dut, n izenekoa, eta balio bat emango diot. Adibidez, 2. Ikusten duzuen bezala, objeto librea bezala definitu da, n ez baitao beste parametroen arabera. Definituko dut beste matrize bat F berdin n, orain definitutako zenbakia, bider A matrizea. Return, eta hor ikusten dugu F.
elementu guztiak ikusten duzuen bezala, bikoiztu india. Bat, bi, lau, lau bost, 8, 10. Erristagailu aterako dut, eskubiko botoiarekin, erakutsi objektua, egiten badet, sortzen zaitemen irristagailua, eta honen bitartez alda dezaket n-ren balioa. Ikusten duzue, n-ren balioa aldatu ala, hemen aldaketak azaltzen dira, eta noski F matrizean ere ikus ditzakegu sortzen diran aldaketak. Bai, bueno, jarraituko dugu, ikusiko dugu matrize baten determinantea. Horretarako, G izan dadila, determinantea, osatu iten dela ikusten dezue, adibidez, P-rena, B matrizaren determinantea, M8. Pentsa dezagun, hartezagun, proba egiteagatik bakarrik, definitzen dudala M matrize bat, modu hontan. Lehenbiziko lerroa 1,2 izatea, eta bigarren lerroa 2,4. Hau da, matrize honen eina bat da, bi lerro dependienteak dira, linealki dependienteak dira. Honen determinantea 0 da, konprobatuko dugu. H deituko diot, determinantea M. M-ren determinanteari H ditzen diot. Returni ematen diot, eta ikusten duzuen bezala determinantea 0 da. Orain kalkulatuko dugu M matrizearen alderantzizkoa, edo esan da saiatuko gea alderantzizkoa kalkulatzea. M, return, eta noski azaltzen zait I ez dagoela definituta. Izan M-ren alderantzizkoa. M matrizaren determinantea 0 izateagatik, eina bat eukitzeagatik, ez da definituta. Aldiz, egingo bagenu adibidez J berdin alderantzizkatu beste matrizea adibidez B, aterako litzai guke B-ren alderantzizkoa. Hauxe. Bai. Eta bukatzeko matrize iraulia. K izan dadila irauli adibidez return, eta ikusten dugu matrize berria. Bat bi zan haren lehenbiziko lerroa, eta lehenbiziko zutabea zan bat lau, eta bat lau bihurtu da lehenbiziko lerroan. Bigarren lerroa zan bi bost bihurtu dala bigarren lerroan. Hau da, K da haren iraulia. Bueno, eta momentuz hemen utziko dugu, besterik gabe, ondo izan.